Gabon eta eskerrik asko denoi etortzegatik. Lehenik eta behin hasi nahiko nuke barre librea zoriondu umorea euskaraz eta euskaratik egiteagatik eta gainera ETV bateko parrilan merezi duen lekua hartzeagatik. Horretarako gure programa kendu behar izan badut ere, baina bueno. Rollo txarri gabe hasiko gara. Gauzak ala dira, gure programa kendu dute eta orain denbora libre asko daukat. Eta beraz, bateko eta besteko jarri gara, aita izan naiz. Aita izan naiz, gauza normal bat. Baina ez pentsa nik baneukan nire kezkatxoa ze denbora bat badaramat ja galtza estu hauek eta jazten eta prekupautan nengoen, baina dena ondo eta dena normal. Aita izan naiz eta horrek asko aldatu du nire bizitza, lehen jule nintzen, orain txema naiz. Eta aitatasunak nire bizitzan planteatuko dituen erronkak eta zeintzu diren pixkat jakite aldera, denboran atzera egin dut, retrospekzio bat egin dut, eta gogoratu naiz, gutxi gora bera, nik seme bezala nire gurasoi ze trantze jarri nizkien aurrean, ezta? Esate baterako, niri, eta dut amalez benetako historio bada, niri tragatzen ahaztu zitzaidan. Tragatzen ahaztu. 6 urterekin, 7 urterekin ez. 14 urterekin. Ja sudurrazpian sombra neukala. Nire kuadrilako batzuek ja bazekiten kanutoen kea tragatzen, niri ahaztu zitzaidan tragatzen, oroar. Genealean. Esango zuen, tragatzen ahaztu? Bai, tragatzen nuen, baina iresten nuen aire gehiegi. Aire horretatik pixka bat joaten zen nire estomagora eta horrek tripako mina eragiten zidan. Eta beste aire pixka bat igotzen zen nire burura eta horri esker nago gaur hemen barre librean. Zuek barregi, baina ni ez nengoen ondo, gaizki nengoen. Eta horregatik, erabaki nuen nire gurasoi esatea. Bildu nituen biak eta, aita, ama, tragatzen ahaztu zait. Begiratu ninduten biek, serio? Begiratu zuten elkar. Haiek ere, tragatu zuten. Gainera ondo, osea, nire muturren parean ondo, disimulo hori gabe esan ez bezala, begira, zuk ez baina guk, bai! Zuen semea naiz, empatia pixka bat. Aitak esan zidan, bueno, ba, tragatu, eta nek egin nuen, eta amak orduan egin zuen honelako egoera batean sekula santan egin beharrezten zerbait. Esan zidan, baina Julen, tragatu ondo! Hostia, ama, esan izut, precisamente hori da nire problema, nire arazo aztu zaidala ondo tragatzen, gogoratuko banitzen nuke arazorik izango. Hori da Garmendia eta Plazaolari esate bezala, itzegin batuan, alperrik da, ez dakite, aztu egin zaie. Ez da posible ezin liteke, saiatzen dira, baina ez zaie. Markatu zuk sudurazpin sombra esan dezu, itzala esan. Benza izate zuen, programea. Akelarregi putza. Total, egoera latza zen telleria tarraunean, gurasoek pentsatu zuten, honekin ja ez dugu karrerarik aterako, ja seme bat galdu dugu. Eskerrak sikira beste bat geratzen zaigun, ezta? Baina ez aztu, bestea zela Antxon, bere psikologo eta bere mobila guztiek. Gaizki, oso gaizki. Ja obsesio puntu bat ere bilakatu zen niretzako tragatzearena. Kalean joaten nintzen jendeari begira, ikusteko ea besteek nola tragatzen zuten. Hostia, horrek ondo, horrek estiloarekin gainera. Hori txakur bada eta horrek ere badaki tragatzen. Por cierto, parentesi txiki bat, ez dakit behin ere fijatu zareten, baina Euskal Herria da oso ondo tragatzen duen herri bat. Osea, zuzen, zehatz, zorrotz, maiztasun aproposarekin, zorionak, dagokizuen partegatik oso ondo tragatzen duzu denok. Baina ni oraindik ere trantze horretan nengoen, eta nire gurasoek erabaki zuten ni medikuarenera eramatea. Ordurako ja itsasoan galduta noraezean bere familia aurkitu nahirik zebilen orka gazte bat ematen nuen. Eta baiamak esan ziren Julen, medikuarenera joan behar dugu. Joan ginen medikuarenera eta han beste trago txar bat. Medikua erdalduna, medikuak etzekin euskeraz. Eta horrelakoetan, nire ustez gainera irizpide oso zuzenarekin, gure gurasoek animatzen ginduzten gu geu, medikuarekin hitz egitera gure gaztelera pixka praktikatzeko, ere? Kasu hortan amak alaxe egin zuen, ni neu animatu ninduen medikuarekin hitz egitera, ez nire gaztelera praktikan ezan baizik eta berari segulako porsako amaten zielako esateak, al niño se le ha olvidado hori, ezta? Nik esan nion, doktor, se me ha olvidado tragar.
medikuak begiratu ninduen, serio? Ark ere, tragatu zuen, da ostia, beste bat? Denok, hemen, inbidia emanaz ezela, badakizuela nik ez. Eta ezer esan gabe, segituan gure amari begiratu zion. Ta orduan pentsatu nuen, kaka, berriz ere egin dut kale gazteleraz. Ez dit ulertu. Ta bai, ulertu zuen ze esan nahi zanion, ez zuen ulertu ze Kristo pasatzen zitzaidan. Gure amak esplikatu zion. Efectivamente, se le ha olvidado tragar. Traga, pero traga demasiado aire, se le va el estómago, le duele, se le va la cabeza porque luego tiene monólogo donde etzi berrion. Eta momentu hartan medikuak atera zuen pastilla kaja txiki bat, eta esan zidan, hartu hau. Esan zidan, toma esto. Ja. Urten poderioz dia hizkuntzak ere menderatu ditugu. Take this. Eta ez dakiz zergatik, baina pastilla kajark lasaitu ninduen. Ez nintzen segituan sendatu, baina banekien eskutan neukala konponbidea eta soluzioa. Hainbeste lasaitu nintzen, ze Eguberria egiten ere, gure ikastolako jaialdi moduko batean, jolastorduan, txistorra banatu zuten. Eta ondo gogoratzen naiz zer esan zidan nire gelako neska batek. Esan zidan, Julen, bueno, hau pixka bat dramatizazioa da. Beti leporatzen diate asko esageratzen ditu dela gauzak, hau da dramatizazioa. Esan zidan, Julen, jan nahi duzu txistorra muturra? Eta nik esan nion, ez? Nik badaukat nire razio edo anoa. Oh, pilulatxoa. Eta hori zergatik, eta... Nabaritzen duzu, zure hilea ferekatzen duen haize leun hori? Ba, nire barruan ere badabil gora eta bera. Aita izan naiz, nola aldatu diren gauza kamarada, nik egin beharko diet orain aurre honelako egoerei, espero ez ez. Eta horregatik nire semeari erakutsiko diot, umorea euskeraz eta euskeratik egiten, eta batez ere, nire semeari erakutsi nahi diot. Epa! Seme, iretzat! Seme,